Umoretsu esan zuen. Jainko maitea, ez alduzu beste musikarik entzuten. Baina Iñaki Abaituari ez zitzaion broma iruditu. Sentitzen zuen, baina autoa oso gutxi erabiltzen zuen ez, eta gainera autoetan zintak ondatu egiten ziren ez, ez zuen ohiturarik erantzun zion kasetea itzaltzeko makurtuz. Enkontru hura era askotan zuen imaginatua. Baina musikarekin beti. Jarrita hau zezan, eskatuko ziolakoan itzali zuen. Baina ez zion eskatu. Bista ilunean galduta, Juliak erretzen segitu zuen. Eta segitzen zuen, zuri ere gustatzen zitzaizun esateakotan, egon bazen ere, ez zuen alakorik egin. Ziur asko, iragana gogoan erantzun dezatzegin bat, jasotako arriskuan jartzea izan zitekeela pentsatzen zuelako. Gorputzari irristatzen utzi zion. Eserlekuan erabat etzanda geratzeraino. Alferrik itxaron zuen hitzen bat esan zezan. Azkenean, ezaidazu zerbait eskatu zion. Esango dizut aspaldidanik nengoen esateko. Zigarroa itzali zuen isilik berriro ere. Fita luzeak usten zituen zigarroari heltzeko zuen modu bereziak. Atzak erretzeko arriskuri gabe, erabata hitzea eragosten ziolako. Ondo itzali arte zanpatu zuen, eta gero leiatila zabaldu, eta azken kea okada bota zuen kanpora. Bitartean, Iñaki urduri. Iñaki Abaituak mugimendu txikiena zaintzen zion. Itzen zain, urduri. Leiatila jaso zuen berriro. Badira norberak eta norbera bakarrik egin beharreko lanak, esan zuela iruditu zitzaion. Norberak bakarrik egin ditzakeenak, edo norberarenak direnak, etzekien argi, eta esen ausartu errepikaz esan eskatzen.